Bai, pozik ez, sari hau jasotziakin, eta bueno, ba, fisiona bota hori nahi, ba, bueno, eskarrak ematia beste egiza tokatzen, eta bueno, eskin hau pozik, ba, bueno, neu ere, ba, bueno, pozik anoi, ba, indeten temporadiakin, ez, eskin nik uste, ba, nik eta ba, ekipozuak, ba, bueno, usondo, ba, renditzu deula tempora hortan, ontan, eta bueno, ba, aldozatik ba, gustoraz. Ba, nik uste, ba, urten, danok aurreko urtean baino ba, nivel hobi eman deula kanpo folian eta bueno, hori azkenean igarrira ba, bueno, klasifikazioen bai, ez? Nik uste ba, bueno, garaipen asko lortu ditugula ba, etxetikan kanpo, garaipen gaitzak eta hombre, hori ba, bueno, ekipo bezala espaginan ibili, ba, nik uste ez ginela lortuko, ez? Nik uste ba, aspektu hortan ere ba, paso bat aurre eman deula eta bueno, gustora bintza, ba, ikusitza, ba, bueno, ekipo danak indaldula kompetitxu. Bai, denboralitxea, ba, bueno, ona izan da, ez, azkenean esan duten bezala, ba, bueno, aurreko urtean falta izan zagun ba, regularidade hori ba, bilatu dugu, etxetik kanpo garaipen asko, joku aldetik handaren ikuste, ba, bueno, ondo ibili gala, eta, bueno, alde horretik kan, ba, pozik oteko bezalako gara. Bai, hombre, egitzen zen, ba, bueno, hain ikarrealekin ez tegolaztu Europan, da, eta, bueno, go asko kinez, ba, bueno, neure ba, bueno, ekipoko lagunakin ba, hortikan biaja, ba, kanpo berrixak bizitzau, da, bueno, azkenean gauza politxar hori bai ez, futbolan parte, eta bueno, ba, azkenean bizi nahi desun ba, gauza bat ez, da, bueno, ia ba, ondo juten da, disfrutau eta asko ikastea. Bai, azkenean, hombre, urte danak gogorrak izatea, bai, fizikamente eta mentalmente, ba, bueno, azkenean, ba, pixkate, kantzauta amaitzezu, eta bueno, normala da, ez? Azkenean urte osua ba, jira eta buelta, ba, bueno, kantzau etxeu danak. Eta, bueno, baina oporra datoz, deskonetau, pila kargau, eta, bueno, ba, urrengo urteako, ba, bueno, hori xindar hartu, eta ia, ba, urrengo urtean ere, ba, temporada politxu bat etxen dugun.